Azken urteetan kontu handiz egon behar gara orokorrean mugikorrean jasotzen ditugun mezuekin eta baita ere interneten irakurtzen dugun informazioarekin, baino azken hilabetetan badakizuen modan jarri dela SM faltsuaren iruzurra SMS bidez edatzen dena, hau da SMS edo WhatsApp bidez jasotzen dugu mezu bat non gure semea, gure semea izan beharko zen pertsona bat esaten duen bere mugikorra hautsi zaiola eta mugikor berrira idaztea eta dirua bidaltzea bide ezberdinetatik mugikor hori konpontzeko edo berreskuratzeko. Kasu batzutan edo kasu askotan hau ez da efektibo izango, azkenean lehenik eta ben guztiok ez daukagulako semerik, baina errotaz aparte beste kasu askotan komunikazio hori beste bideren bidez egiten delako eta hori ere izan leike honen konponbide bat dena den. Aste honetan Guardia Zibilak abisua berriz jarri du honen gainean, berriz ere kasu asko ikusten ari direlako iruzur hau gertatzen ari dela eta kontu handiz jokatzeko gomendatzen digute. Baita ere, hori kontuan izatea mugikorran ikusten ditugun eta mezuen bidez jasotzen ditugun gauzak beti ez direla fidagarriak. Entzuten ari duzuten irratsaio hau sarean zehar da eta teknologiari buruz hitz egingo dugu urrengo ordu betean. Horretarako nire konpainiaz aparte niño sendino naizela, hemen daukagu baita Borja Arbosa. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Arratsaldeon kasu honetan ez egunon, egunez, egoizez grabatzen ari dugulako programa hau, nahiko goiz gainera, gaur, en fin, egun komplikatua izaten ari dugu, baino dena den, ordutxo bat daukagu teknologiari buruz hitz egiteko. Hasi baino lehen, zure bizitza teknologikoan berriren bat edo izan duzu azken egunetan? Ez dut ezer kontatzeko, o ez nun ezer kontatzeko asmorik, gutxineko gauza da Gemini integratzen dela egunero nire dispositibo gehiagotan, kotxean jasartu da, etxean jasartu da. Duela bi egun kontatu zenidan, nola erabiltzen duzun Gemini, benetan bilatu lagun bat. Gauza da, gauzak galdetzea eta, informazio bila jutea, gainera Google ere bideo horretatik doala, gero kontatuko dugu, baino, entretenimendu bezala. Geminirekin hitz egitea... Zergatik ez? En fin, ez duzu ikusi, ez zenun ikusi bere momentuan ChatGPT modelo aldatu zuenean kexasko egon zirela pertsona batzuk hori galdu zutelako bere konversazioan, bere historikoan ChatGPT zeukan
karakter edo bueno, pertsonalitate hori aldatu zen, modeloa aldatu zelako, eta bueno, kexak egon ziren, eta pertsona bat baino gehiago esan zuen ja, bere laguna galdu zuela. Ezen ikusi hori? Ez. Ba, zuri ere gertatuko zaizu. Egunen batean. Importaz, lagun eta tontakiri. Egunen batean gertatuko zaizu. Bakarrik erabiltzen dut horrelako elkarrizketak izateko, pixka bat aspertuta nagoenean, batez ere gidatzen. Ni bakarrik nagoenean kotxearekin gidatzen, daukat inor ere, eta alternatiba zer, irratia pistea, edo musika jartzea, edo... Irratia pistea praktikoa da, musika jartzea... Bai, baina hori... Itxoin. Nere telefonoa daukazu? Bai. Deitu idazu mes. Baina, zu lanean zaude. Agian ez, depende ze hor dute. Normalean jendea, ez dakit, aste azken batean, 10etan, edo 11etan, goizeko 11etan, lanean dago, edo beste gauza bat egite. Bani aste honetan. Normalean horretarako asteburuak erabiltzen dituzu, bueno, ja depende zen motatako lana daukan bakoitza, asteburuan egongo dira lan egiten, edo ez. Baina, bueno, eta baita ere, kuriositate zientifikoa daukagu, nire kasuan gutxienez, ni ja irratia badaki zer den, musika jartzea badaki zer den, agian ez dago abesti berri bat daukadala buruan eta jarri behar duela milaka aldiz, eta momentu hortan, pentsatzen ari naiz, bueno, nire kotxean daukat erreminta berri bat ikus dezagun zer egin dezaken, eta nahiko gauza bitxiak egin dezake, egia esan da. En fin, bueno, bakarrik sentitzen basarete, mesedez Geminira ez, jo. Bueno, beitu horrelako tresnak eta horrelako erremintak, izan daiteke interesgarriak soilik bizi den jendearentzako eta horrelako konpainia, ez pentsa, ez dela tontakeria bat, ez da tontakeria handia da, o sea, quiero decir, ordezkatzea pertsonen arteko kontaktua adimen artifizial batekin... Ez da ordezkatzea, ez dago alternatiba. Badago jendea bizi dela soilik eta bere kabuz. Ez dauka lagunik, ez dauka familik, ez dauka ezer. Bai, baina badauka erramintak, batez ere adineko jendeari buruz hitz egiten badugu, badauzka erramintak sare sozial berriak egiteko, fizikoki eta bueno, kontaktu, pertsona arteko kontaktu hori jarraitzen izateko, orduan hori adimen artifizial batekin ordezkatzea, eunik eguneko kasutan agian ez da posible, zango dizut baietz, baina askotan, oso askotan, adimen artifizial bat hor erdian jartzea bakardadea ekiditeko, esango nuke ez dela konponbidea. Por lo que sea, eta esan dizut nahiko esperientzia daukadala arlo horretan, ikusi ditudalako kasu batzuk, orduan adimen artifiziala aplikatzea, ez, pertsona horien kasuan egin behar dena, eta da, komplikatua dela, eta bilatu behar dela laguntzaren bat edo apoioren bat, baina egin behar dena azkenean da bere erraminta sozialak eta bere sarea indartzea eta handitzea. Ez adimen artifizial bat jartzea hor bakarrik ez sentitzeko. Ez que adimen artifizial hori desagertzen denean edo, bueno, ez da desagertuko, baina adimen artifizial hori ematen dizun interakzio hutsa da, hau da, ez dauka pertsonen arteko kontaktua daukan hori emozio eta sensazio oiek, nire kasuan momentu honetan aserrea, porque es que no entiendo la vida. Baina hori, o sea, eskenean aurrez aurre hitz egitea eta aktibitateak egitea eta hori ordezka ezina da. Eta hori da, gainera, ikusi genuna, adibidez, ekitaldiekin eta bere momentuan COVID-aren garaian esan genuen, eske, claro, mendik aurrera ekitaldi guztiak egingo dira online, y una puta mierda, jendeak nahi du aurrez aurre gotea, eta hori demostratu egia da, ekitaldi batzuk bertan bera geratu direla, transformatu behar izan zirelako, eta ez direlako ondo transformatu, baino dena den jendea nahiago du aurrez aurre egotea eta hori kontaktu humano fisiko hori sentitzea. Orduan, bai.
Bai, baina nahiago izatea ez du esan nahi beti aukera izatea. Ja. Orduan, horregatik esate du. Ni ez naiz psikologo, ez naiz zientifiko, ez da zu ere. Ez gara psikologo, ez zientifiko. Ni soinu teknikari humil eta hutsa naiz eta ez naiz gehiago. Eta ni abokatua, ez dakigun nola adimen artifiziala onurak edo txarrerak edo kaskarra izango den burmuin, gure burmuinentzako. Eta soilik bizi diren pertsonentzat izango den onuragarria edo ez, jendea, esan dudan bezala, jende pillo bat, ez dela gutxi, estatistika ez daukat hemen eskuan esateko, baina jende pillo bat soilik bizi dena, ez daukana konpainia agian bere egunaren 80%, agian pertsona bat badoa bizitatzera, edo ikustera, edo ez, pentsa. Eta, bueno, erreminta horiek zu kontziente bazara eta albadakizu nola funtzionatzen den eta zer eskaini aldizun horrelako erreminta bat, noski ez dizu emango emoziorik, ez dizu emango ez dakit maite mintutasuna, ez dakit nola esan, baina bueno, badakizu nondik noan. Eta, bueno, bere aukerak, baina beste entretenimendu teknologiko bezala, bideojoko bat bezala, bideojokoa ez dauka arima, ez dauka emozioak, liburu bat irakurri alduzu, bai, norbaitek idatzi duena, agian adimen artifizial bat idatzi duzuk irakurtzen ari zarena, ze desberdintasun dago? Hau da, zuk liburu bat irakurriz eta liburu batekin entretenimendua lortzen duzu eta kasu askotan baita ere emozioak sortu. Orduan, beste entretenimendu mota bat bezala izan daiteke. Bueno, entretenimendu bezala bai, ikerketak daude, de hecho, begira da... Imaginatzen dut, nire daukada hemen eskuan ez dudara ikusi, baina egotea normala da. Bilaketa oso azkarra egiten, adibidez, badago Espainian bakardadearen begiratoki bat, ikerketak egiten ari dituena, eta azkenengoen artean, ez dakit ze urtekoa den ikerketa hau, 11 fundazioak aurrera eraman duen ikerketa batean, ondorio asko, ikerketa sakona gainera, ondorio asko komentatzen dira, baino azpimarratzen dute ere ordezkapen bezala ezin dela adimen artifiziala erabili, komplemento bezala izan leikela, baina hori, ordezkapen bezala ez dela kontu. Eta beste batzuen artean xatakan irakurtzen dut orain British Columbiak Unibertsitateak egindako ikerketa batean ere komentatzen dute kasu honetan gazteen artean bakardadearen analisi hori eginda, bakardadearen sentsazio hori ekiditeko edo murrizteko beste pertsona batekin hitz egiten egunero edo maiz hitz egiten zutenek bakardade gutxiago identifikatzen zutela adimen artifizial batekin hitz egiten zutenak baino. Eta ikerketa honen ikertzaileek komentatu dute hau dela esango dut komida basura bezala, fast food bezala, hau da, bai. Elikagaia, jaten duzula, baina ez dizula behar dituzun elikagaiak ematen, ez? Orduan, hori bi bilaketa oso eskarrak egiten. Fast fooden konparaketa hartuko dizut, hau da, nivel ezberdinak jarri dezakegu fast fooden adibidea hartuta elikagaiekin. Hau da, zuk goze bazara jan dezakezu, ez daki, sagar bat dela elikagai osasuntsua, fast food dela, elikagai ez osasuntsua edo eserrez. Eta orduan, jaten ez duzunean, hiltzen zara.
Eta kasu berdinean jartzen baduzu zuk soilik bazaude, izan dezakezu konpainia gizatea, hau da, pertsona bat, ondo, adimen artifiziala ez hain ondo, baina bueno, gutxienez soilik ez zaude. Orduan, adimen artifiziala ez bazadaukazu lehenengo aukera dela sagarra jateko aukera, eske beste aukera hiltzea da. Orduan esango duzu, zerbait jako dugu. Eta egia da ere... Eta ez daude sagar gehiegi pertsona inbestetzako. Ne? Zer esan duzu orain? Ez daudela sagarra guztientzako. Ez daudela sagarra guztientzako. Bai, sagarrak bai, baina metafora ez. Osea, a ber, zein da zure tesia ordun? Jende askok ez daukala aukera pertsona batekin egoteko. Ez daukala aukera, aukerarik. Ez dagoelako pertsona nahiko munduan? Edo pertsona nahiko beraiekin egon nahi direna, zer ez diozu jarriko aulki batean eta lotuta hor egon nahi ez baduzu. Horregatik, horren konponbidea ez da sabor jatea, edo sabor jana jatea, da pertsona bakoitzeko beharrak entzutea eta bere sarea indartzea. Hori da... Daukazu sarea, badaude pertsonak da sarerik ez daukatenak. Claro, baina sare hori sortu leike. Hau da, laguntzarekin... Begira, adinekoen kasuan, askotan ez... Baina hori errealitate bat da, hori arazo erreal bat da, ez naiz ez inventatzen ari. Baina zu proposatzen duzun konponbidea da... Ez konponbidea, nik esan dut erreminta interesgarri bat izan daitekela, baina bideojokoa bezala, edo internet bezala, edo liburuak bezala. Hau da, betidanik existitu diren entretenimendurako alternatibak dira. Mai jartzen duzu gizakien arteko kontaktua eta entretenimendua. Hori ez da logikoa. Beitu ni esan dudana, esan du lehenengo aukera, bigarren aukera eta hirugarren eszenatokia egon ez duguna, nahi ez duguna. Orduan, fast foodarekin konparatu dut, esan dut, ez da lehenengo aukera, baina bigarren aukera interesgarri bat da, batez ere konparatzen badugu garren aukerarekin, dira, ez errez. Claro. Nos morimos. Claro, baina horrekin konparatuta uste dut iaia edo zein alternatiba dela ona. Baina horren arriskua da bakarrik alternatibetan geratzea eta esatea, bueno, hau nahiko da. Eta ez da nahiko, eta kontuan hartu behar dugu, eta mezu hori ere helarazi behar dugu, ez dela nahiko. Horregatik ere nahiko larriak dira, batzutan agertzen diren berri horiek esanez, pertsona batzuk egoera oso larrietan egon direla eta batzuk ere bere buruaz beste egin dituztenak, adimen artifizial batekin bakarrik hitz egiten zutelako egunero. Orduan, uste dut helarazi behar dugun mezua ez dela hau alternatiba ona dela. Alternativa. Punto. Ona edo txarra, eske fast foodarekin zer gertatu da, denborarekin ikusi dugula, egin dira ikerketa zientifikoak, medikoak, osasunak, eta hori guztia, eta gaur egun ja, dakigula, ze arriskua dagoen fast food behin jaten badugu, eta fast food modu egunerokotasunarekin jaten badugu. Kaso honetan adimen artifiziala... Gaur egun adimen artifizialarekin badakigu ere. Gaur egun adimen artifiziala bakarrik soilik 4 urte daramatza gure bizitzan modu, ez dut esaten badakigu zenbat historio daukagoan adimen artifiziala, baina modu komertzial batean. Txatbotei buruz bai, hori da, adimen artifiziala dakigu daukagala amarkadak eta hori. Baina, eske ezin da ikerketa bat egin 4 urtetan. Normalean, ikerketa soziologikoak... 11 fundazioak egin ditu, eta emaitzak hor daude. Bai, baina, ikerketa serio bat. Vale. Eta ez dute 11 fundazioari txarto, esan... Bapatean hemen 11 fundazioari leporatzen diozu... Nola deitzen dugu 11 euskaraz? 11. Izen propia... Baina Merkatu eta Kompetentziaren Komisio Nazionalak deitzen da desberdin gaztelaniaz. 11 bere garaian zen Organización Nacional de Ciegos Españoles, baina hori ja... Espainiako itzuen erakunde nazionala?
Ez nuke esango, beste gauza batzuetaz aparte, lehenengo haiek 11 euskeraz ere erabiltzen dutelako, hau da, iragarkietan, batez ere sosketen iragarkietan 11 izen erabiltzen dute. Ja denik daukagu historioa erakundei izen aldatzen. Ja, baina erakundeek baita izen hori erabiltzen dute. Hau da, merkatuen eta konpentsentziaren Komisio Nazionala ez du gauza asko euskeraz egiten, baina bere webgunean izen ofizial euskerazkoa daukate. 11ren kasuan, deitzen dira 11, baita ere beste egoera edo ezgaitasun atenditzen dituztelako gaur egun. Bueno, ikerketara bueltatzen, ni ez nahi zientifika berri esango dut, ez da zuk ere, baina ni pentsatzen dut, iritzi garbi, argi eta garbi esaten dut, 4 urtekin bakarrik, eta ikerketa okeres banago esaten du, presentzia pertsonal batek onura gehiago ematen duela, adimen artifizial bat baino. Eta hori ez da ni planteatzen dudan galdera. Ez, ni planteatzen dudan galdera da zu adimen artifizialarekin erlazionatzen bazara bakarrik ez daukazelako beste alternatibatik, edo zure kabuz nahi duzulako, hau da, no aguanto a la gente, badago baita ere horrelako jendea. Baina no aguanto a la gente den jendea ez dela asko, normalean oso gutxi... Estatistikak ez daukagu. Hori da zure iritzia? Ez da nire iritzia. Gizakiaren bertan juten da beti kontaktu soziala behar dugula, eta hori ez da iritzi bat. Hau da, bai, baina maila gehiago eta maila gutxiago. Psikologoen egun esango dizu gizaki guztio kontaktu soziala behar dugula. Bai, baina... Nola noiz, ze moduan eta... Ze kantitatetan eta zelako... erramintekin hori beste kontu bat da, baina gizakiak gizartea behar dugu gizakiak deitzen garelako. Gainera euskeraz argi dago, gizakia eta gizartea badakizu segitz entzun nuen pasaden egunean, hau da gazteria suposatzen da erabiltzen duen gaur egungo hitza, bateria soziala agortu zait. Bai. Bateria soziala? Bai. Bateria soziala ez da existitzen, metafora bat da, oda, pizka bat nola bat esanez, ja nago hasta los de la gente. Hasta los, zer da bateria soziala? Hau da, begira, gauza oso... Zenbat miliamperio dauzka bateria soziala? Egongo da jendea daukala 10.000 edo 20.000 miliamperio bateria soziala, eta jendea a lo mejor daukala 50. Bateria soziala, obviamente, metafora bat da, eta obviamente... Baina metafora bezala hartuta, jendea daukala... Baina metafora hori hartuta... Tesla baten bateria soziala... Borja, utxia zuitzeiten, jode! Niri ja bateria soziala gortu zaitzurekin, gaur. Adimen artifizialarekin egin beharko duzu programa. A ver, obviamente metafora bat da, baina argi usten du momenturen batean, eta guztioi gertatzen zaigu baita, hain nekatuta gaudela ez dugula inorrekin egon nahi, eta pertsona batzuei gehiago gertatzen zaie, pertsona batzuei gutxiago, ez da, azkenean da erraminta bat edo kontzeptu bat azaltzeko ez dela momentu honetan zerbait gertatzen zaidala inorrekin, baizik eta ni ja agortuta entre comillas nago, eta deskanso pizka bat behar dudala, sin más. Hor dago nik esaten nuena, hor dago nik ikuspuntua, badago jendea Tesla Powerwall baten bateria soziala daukana, eta badago jendea Temuren produktu kaskar baten bateria sozial daukana. Bai, horrela da. Eta guztiok daukate, baina pertsona batzuk agortzen zaio, pertsona batzuei agortzen zaio lehenago, eta horregatik baitere batzutan nahiago dute jendetik kanpo egotea. Eta nire puntua barkatu, 11 fundazioak ez du hori esaten. Ez du esaten ze ondorio dauka adimen artifizial batekin erlazioa izatea soilik zeintzuk diren ondorioak. Bakarrik esaten du, hobeto dela erlazioa izatea gizaki batekin. Badakizu zein den kontua kasu honetan, ikerketetan bateria sozialaren kontzeptua ez dela sartzen bateria sozialaren kontzeptua
izaten delako propio, hau da, zu behin bateria soziala gurtuta ez zara bakarrik sentitzen, hau da, momentu horretan jendearekiko distantzia hartzea eta pizkat deskansatzea ez da bakardadea, da zure beharrak betetzea. Orduan, normalean bateria sozialaren kontzeptu hori erabiltzen dutenek justu kontrakoa, kontaktu soziala badaukate eta ez dira bakarrik sentitzen. Orduan, horregatik ikerketa hauetan bakardadeari buruz hitz egiten badugu, kontzeptu hau ez da agertzen, eta bakardadeari buruz hitz egiten gainera normalean hitz egiten da bilatzen ez den bakardadeari buruz. Orduan, horregatik, en fin, kontzeptu horiek ez ditugu hartzen, baina dena den ere, eta egia da, begira, azken esango nuke urteetan psikologoekin nahiko kontaktu asko izan ditut, eta egia da, azkenean behar basikoak kubritzea modu batean edo bestean garrantzitsua dela, eta ez badago ondo jaterik, gaizki jaterik ere erabilgarria izan leike ez jatea baino, bale, baino bidea izan behar da bilatzea ondo jatea, eta hemen ere osagarri bezala kontemplatzea adimen artifizialaren laguntza, ondo egon leike, baino ezin dugu saldu, eta gainera, eske gu hemen, egia da ez daukagu dela ia audientziarik, eta entzuten gaituzten pertsonek ja badakite zeri buruz den movida, baina komunikabideetan ezin dugu helarazi mezu arriskutsuak, eta ni uste benetan saltzea adimen artifiziala hori konponbide bezala esplizituki esan edo ez dela arduratzu, eta ezin dugu hori transmititu, benetan. Baina, zu esaten duzu konponbidea dela. Ni ez dut esan konponbidea dela. Zu ez duzu... Erreminta interesgarri bat. Bai. Eta alderatu dut baita bideojokoekin, edo liburuekin. Bai. Dela entretenimenturako. Bai, Borja, baina gauza bat ez esatea ez du esan nahi mezu hori luzatzen adigula. Esango dut argi eta garbi. Ez da konponbidea, ez da pertsona batekin bezalako erreminta bat. Hala, ez da gauza bera. Perfecto. Hau guztia komentatuta, uste dut ja salto egingo dugula zuzenean berrietara, eta kasu honetan gure entitate politiko eta ekonomiko favoritoari buruz hitz egingo dugu, berriak ere sortzen dituelako teknologiaren arloan. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Eta hasiko gara, ni esango nukeen, eztabaida gutxien daukan berriarekin, Europak ja onartu duelako bateria aldagarriak jartzea hainbat gailuetan 2027ko, baino hemen gako bat dago, fabrikanteek ja badakitela ze salbuespen dauden araudi honetan, eta gehienek hor sartzen dira. Neurri hori Europan bultzatu nahi du zabor elektronikoa murrizteko eta konponketak askoz ere errazagoak eta merkeagoak izateko, baino hala ere sektorean urduritasun gutxi ikusi dugu, batez ere, esan bezala, salbuespen asko daudelako, eta gailu ezagunenetan ez daukalako eraginik. Adibidez, mugikorren kasuan, honen araudi honen salbuespen bat da urarekiko erresistentzia, IP67 ziurtagirea edo handiagoa duten gailuak honen araudi honen salbuespen bat izango direlako, baita bateriaren iraunkortasuna 500 karga zikloren ondoren 83ko edukiera mantentzen badute ere, bateria horiek ez direlako aldagarriak izan behar. Orduan,
Claro, hau guztia kontuan hartuta, batez ere mugikorreko fabrikatzaileek Apple jarriko dute kasu bezala duela ja 10 urte beren mugikorrak guztiak direla IP67 edo handiago, ez dira ez dute mugimendurik egin, ez dutelako behar, araudi honetik kanpo geratzen direlako. Vale, mugikorrak eta ze beste gailu elektronikoak, hau da, ordenagailu portatilak edo tabletak edo pentsatzen ari naiz ze beste... A ber, kontsumo handiarako direnak hauek dira nagusiak, agian bestelako bateriak erabiltzen dituzten produktuei buruz ez dagoen beste arazorik, azkenean horrelako produktuekin izan dugun arazo, azkenengo urteetan izan direla txikiagoak, areta txikiagoak, areta konprimituagoak izan behar direla eta horregatik modulargarritasuna, horrela esan da, galdu dugulako. Orduan, agian zure kamera batean ez duzu horrelako arazoa izan. Hau da, ez duzu bateria ateratzeko arazorik, zen azkenean bideokamera batean ez dute azkenengo urteetan horrelako teknologia jarri. Bilatzen nahi naiz gailu motak diren, mugikorrak ziur, beste kasuetan, egia esan da, ez dut topatzen ari, egia da baita ere, araudia ez dela erresa irakurtzeko. Baterias portátiles, vehículos eléctricos... bai, bueno, kotxeak. Claro, hemen araudia, salbuespenak jartzen dira, baina printzipioz dira, bateria dauzkan ekipo guztiak salbuespenak jarrita, adibidez, bateria eramangarriak, hau da, poltsiko handakat, bateria bat, kargatu behar nuena, ordu kargatzen jarriko dut. Baina, bueno, bateria eramangarriak honetik kanpo geratzen dira, bateria industrialak, ibilgailuentzako bateriak ere, eta, bueno, espaziora bidaltzen diren gailuak ere honetik kanpo daude. Boia. Begira, anekdota bezala. Bueno. Baina, orokorrean bateria dauzkaten gailu guztiak, portatilak, aurikularrak, erlojuak, berdin zaigu. Erlojua baita ere, egia da. Bateria aldatzeko aukeraren bat izan behar dute, claro, erlojuen aurikularen kasuan ezein beste, baina erlojuen kasuan ere IP67 hori beteko dute, orduan. Bai. Normalean aktivitatezko pulserak eta erlojuak jadanik, claro. Baina, bueno, es que normala da horrelako kasuetan izatea. Claro. Orduan, hor dago nengakoa. Bueno, ze ondorio ekarriko digun berri hau ez dakigu, ikusi beharko... Nahiko gutxi. Osea, azkenean, ez badugu, ni Apple referentzia bezala erabiltzen dut pizkat ikusteko araudiak eragina dituzten edo ez. Bere momentuan USB-C-ko kasuan ikusi genuen nora Apple urte horretarako arkoztu behar zuen mugikorran iPhonean ja USB-C jarri zuen, orduan hor eragin osoa izan du neurri hau, gainera mundu osoan aldatu zutelako konektorea. Kasu honetan iraian ez badugu batean ikusten Appleek aldatu duela iPhonea erreparabilitate hori edo konpontze hori errasteko, ez du eraginik izango. Gainera, kontuan hartuta neurri honetan sartzeko baita ere beste bete behar batzuk daudela. Hau da, gailu hauek ez badute IP isolamendu hori betetzen, gainera bateria aldatzeko ezin da beroa edo disolventeak erabili. Orduan, horren eragina azken finean da edo zure gailua basikamente estanko da, edo ireki behar, irekitzakoak era izan behar du bateria aldatzeko. Appeleko kasuan lehenengo kategorian
sartzen dira, orduan, hori da kontua, niretzat suposetzen dut eraginik ez duela izango. Goazen urrengo berriarekin. Eta sintonia ez dugu aldatuko komentatzeko Europako justiziak arrazoia eman diela komunikabideei eta baieztatu duela interneteko plataforma handiei kobratzeko eskubidea dutela. Facebook edo Google plataformak adibidez, euren berriak erabiltzeagatik. Gogoratuko duzueia 2000 eta pikutik, 2014tik gutxi gora bera gatazka hau sortzen dela noizbeinka, batez ere 2014an Google erabaki zuelako Google News, Google berriak Espainian iztea, ez zuelako horrelako konpentsazio sistema bat esarri baino, onartu nahi Espainian azkenean komunikabideen berriak erabiltzearren. Kasu honetan gatazka izan da Italian, bere kasuan komunikazioen agintariek komentatu dutelako edo esan dutelako konpentsazio sistema hori esarri behar dela eta kasu honetan Meta komunikabidei konpentsatu behar diela berri hoien erabiltzea. Azken finean, hau azkenean Metak Europaraino eraman du eta Europako auzitegiak esan du hori, sistema hau bidezkoa dela eta gainera, momentu honetan 2014arekin alderatuta nahiko aldaketak ikusi ditugu, hau da, ja adimen artifizialaren erabilerarekin ez dira ez da berriak irakurtzen, bere garaian gertatzen zena azkenean zen izenburua eta laburpentxo bat agertzen zela Googleen eta komunikabideek esaten zuten klikak galtzen zituztela, hemen ja ez daude klik, eske ja bukatu da fiesta. Hau da, berri bat bilatzerakoan edo egunero aktualitateko kontu bat bilatzerakoan bilatzaileak ja zuzenean ematen dizu informazioa. Orduan trafiko guzti hori galdu egin da, suntxitu egin da, eta gainera publizitatea ere beherakada nahiko handia izan du. Orduan honen ondorioz komunikabideek baita ere nahiko arazoak izaten ari dituzte. Honekin aldatzen den, hau da, konpentsazio sistema hoiek aplikatzen badira komunikabide guztietarako eta herrialde guztietan, beste aldaketa esanguratsu bat izan leike komunikabideen eta bilatzaileen edo enpresa teknologikoen arteko harreman horretan. Nire ustez ideia on bat eta edatu egin beharko den idei bat esan dugun bezala adimen artifizialaren etorkizunean. Hori da honen erronka nagusia azkenean ez du, hemendik ez dakit berriren bat geneukan, urrengo berriare honi buruz komentatuko dugu. Google I.O. gertatu delako azken egunetan, eta Google baita ere aldaketak egiten ari ditu bere bilatzailean, eduki hori azkarrago emateko, oraintxe bertan komentatuko dugu berri hau. Eta aldaketa hoien seinale ere izaten da nola egiten diren orain izenburuak, konkretuki komentatuko dugun berri honetan el Android Libre webunetik hartu dugu, eta nola ez izenburuan jartzen du Googleeko bilaketak betirako aldatzen dira.
De verdad. Bai, bueno, hori Estoy harto. clickbaitaren eraginkortasuna, baina eske gainera ondorioa ja ikusi dugu zein den. Gaur egungo clickbaitak basikoki hil egingo dira adimen artifiziala dela eta jendea ja ez du beharrik zure berrian sartzera eta klik egitea, baizik eta egiten dizu adimen artifiziala laburpena. Bueno, ondorio on bat, ez? Hainbeste gorrotatzen dugun sistema clickbait honekin. Gemini, izan da protagonista... Ondoren bat ez da, azkenean, adimen artifizialerako edo errobotentzako idazten baditugu berriak, ja pertsonak ez dituzte irakurriko, eta precisamente hori publizitatearen krisi honetan sakonago sartuko gera. Baina bueno, hori ere gertatuko da Googleen eskutik komentatuko dugun kontua dela eta. Bai, inor espero ez zuen gauza aurkeztu du Google, bere Google I.O. ja deitu al diogun Google IA, zeren azkenean, beren azken eguneraketak beti dira gauza berbera. Gemini ekosistema osoan ja bezala txertatzeko estrategia, ez da aplikazio soil bat izango, baizik eta Googleren ekosistema osoa gobernatuko duen motor bat, bilatzaietatik hasi, Workspace 3netaraino, baita Android modelo sistema eguneraketa 17 izango dela, uste dut, Android 17, jadanik izango du Gemini motorra integratuta bezala. Eta bere bilaketetan, no click deitu dioten bilaketak aldatu eta jarri dute. Orain artean, badakigu, Google atezain bat zen, zu bere atea jo, galdera bat egiten zenuen, eta webgune egokira bidaltzen zintuen. Orain ja, ez dakigu nola konkretu jarriko duten, baina ja ikusi dugu prototipoa, ez? Niri ustez guztio ja bilaketa bat Googleen egin dugunean, ikusi dugu modo IA eskerraldean agertzen den aukera bat. Googleek ez zaitu inora bidali nahi. Bera da, erantzuna ematen dizun iturri bakarra. Eta, hori, noski, arrisku ekonomikoa kontatu duguna da. Interneteko gune askoren biziraupena kolokan jartzen du, orrialde horiek bizita trafikori gabe geratuko baitira, publizitate eredu osoa arriskuan dago. Bai, azkenean no click search sistema honen kontua da, geroz eta gehiago sakontzea aldaketa honetan, eta Google geroz eta informazio gehiago ematea, de hecho aurkeztu duten prototipoan, eta saietuko naiz, ez dakit nola konkretuki irudia bideoan jartzen, baina ikusten dena basikoki bakoitza bere kabuz egin aldezake, Googleen sartu, Googleen edo zein gauza bilatu, eta eskerraldean modo IA edo IA modua agertuko zaio, ez bazaio ja direkto zuzenean jartzen pantalla orokorrean. Hemen ikusten ari dugun moduan, hori ja, bilaketan ez da ezer gehiago agertzen, bakarrik agertzen da, AI overview modu hau, eta ez daude emaitzik, ez publizitateko emaitzik, ez ezer, dau bakarrik honen emaitzik. Publizitateko emaitzarena nire ustez Google'i interesatzen zaio. Hau da, zergatik, lehenik eta behin bere negozioaren parte handi bat da. Hau da, adimen artifiziala agertu baino lehen Google AdWords edo beren webguneetan eta SEO eta hori guztia Googleen ez dakat akontuak, baina bere diru sarreren parte potolo bat betidanik izan da. Izan zen, claro, orain Amazoni gertatzen zaion bezala aldaketa nagusia izan da, hori, esken 15 urtetan publizitateko dirusarreak nagusi izatetik aldatu dira, eta Amazonen kasuan salmentetik aldatu da ere zerbitzuen dirusarrerak nagusi izatera. Zein zerbitzu? Google One eta ez. Basikoki serbidoreak, hau da Google Cloud edo Amazon Web Services, gaur egun da bi enpresa hauek diru gehien ematen dien iturria. Oso ondo. Baina nor kontratatzen du zerbitzari hori?
Zeren Google azkenean... Beste enpresa guztiek. Beste enpresa guztiak, eta baita beraiek ere, zeren zerbitzari horiek Googleek momentu hontan behar ditu beren adimen artifiziala mugitzeko. Baina badakizu aurrekontuetan edo diru sarrerak kontatzerakoan baliabide propioak direla a cero, a coste cero. A coste cero entre comillas. A coste cero ez duzu faktura bat ordainduko, baina hori mugitzen kostatzen duen diru guztia, elektrizitatea eta amortizazioa hori bai dela dirua zura kontuetan. Baliabide horiek zuretzat izateaz aparte, baita ere beste enpresasko ematen diezu, eta horregatik ere kobratzen duzu diru nahiko gainera. Agian geratzen zara empate, como mucho. Ez, diru mordo egiten dute honetaz, baina egia esan da, Amazonen lehenengo diru sarrera da Amazon Web Services, eta Googleen kasuan berdin. Orduan, eta, en fin, ez daude krisialdean ez bata ez bestea, orduan... Bueno, ez daude krisialdean, baina momentu honetan diru pilo bat sartzen ari dira, lehenik eta behin, adiben artifiziala garatzeko, eta gero, adiben artifiziala mantentzeko. Eta, badakizu, ze kompainia teknologikoak diru pilo bat egiten ari dira, batez ere, Nvidia, AMD, horrelako hardware fabrikatzaileak, saltzen dutela a espuertas, eta beraiek bitartean finantziatzen ari dira etorkizunean etorri alden monopolio bat. Etortzen bada. Baina momentuz Google bere diru sarreren zati bat, ez dakit handia, txikia, baina zati bat dela publizitatea hiltzen ari da, eta zer ordezkatuko dio. Zerbitzariena jadanik hor zegoen. Zerbitzariak behar dituzu gauza askotarako, ez bakarrik adimen artifizialerako, baina bueno, eta mantentzen du sistema bat defizitario dena, hau da, zu ordaintzen duzuna edo guk ordaintzen duguna Google Gemini izateagatik ez du kostuak konpentsatzen. Claro, ez ditu. Claro. Eta zer egiten du Google? Kontatuko dizut nik adimen artifizialarekin hainbeste hitz egiten dudanean nik aurkitu dut erantzuna. Itxoin. Lehenik eta behin. Alfabeten azkenengo emaitzak apirilan argitaratutak, deitzen diotena first quarter 2026. Okay. Salmentak izan dira $109 milioi, eta bere esango dut, bere beneficio neto. Bai. Diru sarrera neto. Izan dira 62 mila milioi dolar. Orduan, eta, bueno, impostu... Zergak kenduta, ia berrogei mila milioi dolar. Baina zer esaten du? Badakit ez dutela dirua galtzen. Orokorrean. Erabiltzen duten bere diru sarrera, bere benefizioak erabiltzen dituzte hori finantzatzeko. Eta gainera, pasaden hiruhilabetetik ona, irabazi dute, orduan. Hori ez da arazoa. Baina, ni ez dut esaten hori, baina badakigu hori, baina bere aktibitate nagusia mantentzen du bere galtzen duen aktibitatea, eta hori holding guztiak, edo holding askok, egin aldezakete. Baita ere, ez dakit, futbolesko klubak daukatela atal bat saskibaloira jokatzeko, eta saskibaloiaren atal bat hori dirua galtzen du, baina nor mantentzen du, futbolaren dirua. Edo lehenengo taldea mantentzen du filial guztien akontuak. Filiala bere kabuz dirua galtzen dute, baina talde hori, orokorrean klub hori, dirua irabazten du, beraiek esaten dute baina ez dute hain alduten hainbeste dirua irabazten, zergatik diru sarreren horien parte bat juten dela txerri hori mantentzeko. Impresio buruz hitz egiten dugunean, diru sarrerak, irabaziak, galerak eta guztioni buruz nila zorea behatzen naiz, kontzeptuak ez daudelako argi eta benetan enpresako zati bat bere kabuz ikustea ze diru sarrera edo galera dauzkan... Ez daukata kontuak, baina orokorrean industriak daukan ondorio bat izango da, hau, gaur egun, adimen artifiziala defizitario da. Gaur egun, zergatik, diru pila apaladas sartzen ari direlako erraldoiak, da Google, OpenAI, Meta, Amazon, guztiok, agian Apples,
lehenik eta behin, modeloa garatzeko eta urrengo 3 hilabetean aurkezteko urrengo modeloa dela mas potente beraien kompetentzia beste ez ateratzeko, hau da, eta gero, finantziatu behar dute zerbitzariak, hardwarea, kontsumoak, hori guztia, plataforma hori guztia mantentzeko, eta azkenean gehienezko erabiltzaileak ez dute iaia ordaintzen, doainezkoak dira, edo ordaintzen dute, baina ordaintzen dute una propina. Hemen utzi behar dugu tarte hau batez ere 2 minutu geratzen zaizkigulako. Titulo laskarra egin nahi duzu edo ez da? Utziko dugu urrengorako. Osondo. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu info@sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Honain heldu zaigu Sarean Zehar edizio honetatik, eskerrik asko Borja Berriak komentatzeagatik gurekin. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi urrengo programar arte. Baita ere eskerrik asko Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egon delako eta erretietan egon diren ekoizpen eta teknikari taldeei gure programaren emisioa posible egiteagatik. Bi aste barru, hemen teknologia gehiago Sarean Zeharen agur.